Zeinek egiten du mundua? Zeinek egiten du mundua egunero, eguna joan eta etorri? Munduak badenik ere ez dakien txoko batean, biltzen joandako gauzak antolatu zituen Luis Lazkanok, intentzio artistikorik gabe behar bada, baina oso modu artistikoan. Bazkalondoan mahai gaineko gauzekin egiten duguna dela artea, esan zuen norbaitek. Batek esfera perfektu bat egin nahi du ogi mamiarekin. Besteak zapia tolesten du etxe baten jitea eman arte. Pasieran araño iristen direnei laguntzeko daude seguruenera seinaleak. Galduta ez sentitzeko eta euriteetatik babesteko aterpeak. Munduak badenik ere ez dakien txoko honetan. Gizon batek zaindu du urte askoan, txukundu apaindu. Ez da behar bada, uste genuen bezain gauza hutsala. Esfera perfektu bat egin ogi mamiarekin. Urak ekarritako zaborrak edertasuna bilatzeko erabili. Harri bat jarri beste harri baten ondoan, ari bat lotu landare bati, jarleku bat egin bidaiari nekatuarentzat. Zein ez da bidaiari nekatua behin adin batetik aurrera. Zeinek egiten du mundua, zeinek egiten du mundua egunero, eguna joan eta eguna etorri. Bere lanak gogora ekartzen dizkigun, artisten izenak esaten hastea da errazena. Heldulekuren bat behar balu bezala. Haien antza daukalako ote daba baleko. Axola ote zitzaion halakorik.